Yo diría que ha habido muy buen ambiente en la calle. Festa bikaina, giro ona eta eguraldi txarra. Hori da Iruñeko alkateak Sanferminei buruz egin duen balorazioa. Los actos programados han tenido una asistencia de aproximadamente 1.300.000. Bisitari gutxiago etorri izanaren errua eguraldiari egotzi dio Maiak. Parte hartzea ia 20% gutxitu da iaztik. Bisitari gutxiago egonda, baina hala ere aurtengo jaietan salaketa gehiago jaso ditu poliziak. Horien artean bereziki larria izan da Estatu Batuetako gazte batek burlatako mutil bati emandako ukabilkada. Erasotzailea behin-behinean aske utzi du epaileak eta estatutik ateratzea debekatu dio. Gazte burlatarrak koman jarraitzen du ospitalean. Entzierroetako ordenantzari dagokionez oso ongi funtzionatu duela adierazi du Iruñeko alkateak. Gai horrekin lotuta 26 salaketa jaso dituzte, gehienak ibilbidean argazkiak atera edo kamerarekin grabatzeagatik. Eta eraso sexisten kontra aurten martxan jarri den kanpainari buruz, herritarren babes handia jaso duela azpimarratu du. Orokorrean Maiak nota ona jarri die aurtengo Sanferminei, naiz eta bere ustez oraindik ere hobetzeko gauza asko dagoen.